Hori, 1522 dela eta auzia dugu Nafarroako independentziaren inguru. Nafarro estatuaren independentziaren inguruko gogoeta horre egin behar da. Eta egin da, baina neurri batean batzuen arabera independentzia galdu zuen Nafarroak 1512an, o 1523an, o 1620an, o 1789an, edo tabar. Inkluso egile batzuen arabera Nafarroak independentzia galdu zuen aurretik, alegia 1512 baino lehen. Hain zuzen ere, Antxo Azkarra hiltzenean, 1234an. Orduan pixkat debate hori testu inguruan jarri behar da, eta ikusi behar da baita ze nolako garrantzi historiografikoa duen eta zer nolako isla duen gerora Euskal Herriko historia aztertzea. Egia esan, gogoeta handia egon da, eta badago debate handia Nafarroako independentziaren inguru. Ez bakarrik independentzia noiz galdu zen edo noiz ez, baizik eta baita ere independentziaren esanahaiari buruz. Hau da, zer da estatu independente bat? Nafarroa independentea zen 1512an edo ez, edo gerora. Hau da, 1523tik aurrera Nafarroak jarraitu zuen independentea izaten edo ez, etzen izan. Hori gogoeta, egin da, eta egin da ikuspegi noski ezberdinetatik. Egile batzuen arabera, Nafarroak galdu zuen independentzia berez Antxo Azkarra hiltzenean. Antxo Zazpigarrena hiltzenean 1234an. Beste egile batzuen arabera, ze orduan, Nafarroa sartu zen frantses erregeen, nolabait esateko, orbita horretan. Eta orduan, Nafarroa galdu zuen subirautzaren neurri batean Frantziako koroarekin lotuta zegoelakoz. Beste batzuen aburuz 1512an galdu zuen independentzia. Berriz ere, kasu honetan Gaztelako erregeen orbitan sartu zenean. Beste batzuen aburuz 1523an. Egin behar duguna da ikusi zer esaten zuen Nafar estatuak berak. Hau da, zer esaten zuten gorteek, zer defendatu zuten, eta zer gertatu zen Euskal Herriko historian. Eta nire aburuz, independentzia galdu zen Goi Nafarroan, hau da, 1523an Nafarroa bitan banatu egin zen, orduan, iparraldeko Nafarroako erresumak galdu zuen independentzia 1789an, eta hegoaldeko Nafarroak galdu zuen 1889an. Zergatik galdu zuen independentzia Nafarroa garaiak 1889an eta zergatik Nafarroa behereak 1789an? Ikusi behar dugu historia testuinguru luzean, hau da, historia osoan zehar, bai, eta Nafarroa sortu zenetik estatu mailan, bai, estatu modun 1824an, Eneko Aritza errege bilakatu zenean, orduan ikusten dugu historian zehar lurraldetasuna murriztuz doala, bai, Gaztelak alde batetik eta Frankoek bestetik eta Frantziak gerora Frantziako erresuma izango zanak bestetik, lurrak jaten aritu zen, bai, Utrizko ditur, esaten zuena Pienako printzeak, eta hori lurraldetasunaren galerarekin batera, badoa baita ere, nola baita esateko, beste gauza askoren galerarekin, kultura eta euskara garai batean hitz egiten zen oso esparru zabalean, lurralde zabalean, eta gerora eta esparru murriztuagoan, bai, hitz egin da, hau da, mendeetan zehar. Eta bar. Oain, legalki eta juridikoki Nafarroa estatua zen, 1512an. Erregeak bai, batzuetan frantsesak izan ziren, edo gaskoiak, edo eta euskaldunak, neurri batean baita ere beste batzuk, baino estatua juridikoki hala zen, estatu bat. Gaur egun estatua ulertzen dugun moduan. Alegia, bazuen bere ejekutiboa, bazuen bere legislatiboa, parlamentua, korteak, eta bazuen baita ere bere judiziala. Hau da, gorteak eta justizia egiteko modua.
Importanteena da, bazuela bere legeak ere bai. Estatu horrek bazituen bere legeak eta lege horien arabera bizi izan zen Nafarroa beti. Eta horiek dira noski foruak. Eta oso importantea bazuen lurraldetasuna, esan bezala Araba eta Gipuzkoa adibidez 1200 urtean konkistatu zuen Gaztelak, baina lurralde horiek Nafarroak ziren aurretik, eta lurralde batzuk ez zituen konkistatu, eta bazuen baita ere gaur egun hiritartasuna ditzen duguna. Karta de naturaleza, eta bar, naturaleza navarra. Hau da, gaur egun Europar Batasuneko biztanlea izatearen araberak, berdina. Eta, hori guztiak egiten du estatu bat. Horiek dira estatu baten erakundeak. Hau da, lurraldetasuna identitate juridikoa, ez bakarrik kulturala, ez bakarrik euskaraz eta hitz egiten zela, baizik eta identitate juridikoa gehi beste hirurak, hau da, 3 botereak eta administrazioa. Eta hori izan zuen Nafarroak 1789 arte. Izan ere, zergatik polberel, zergatik Frantziara iraultzan Nafarroako erresumak protesta egin zuen Frantziako gorteetan, Frantziako gorte nagusietan lehenago eta gero Asamblea Nazionalean, protesta egin zuten independentzia galtzen ari zirelakoz. Hain zuzen ere, hegoaldeko Nafarroak izan zuen txampona propioa ere bai. Eta kudeaketa, Kamara de Kontos bat, eta bar, hau da, kudeaketa propioa, eta hori dena galtzen zen. Nortzen, adibidez, lurralde publikoen jabe 1789 arte. Herriak, Napar herriak. Norri izan zen hortik aurrera, Frantziar herriak. Hor dago aldaketa. Hor galdu zuen iparraldeko Nafarroak dana. Galdu zituen instituzioak. Galdu zituen foruak, legeak, lege propioak. Ordutik aurrera ja legeak hasi ziren egiten Asamblea Nazionalean, oda, Parisen. Galdu zuen judiziala eta galdu zuen ejekutiboa ere bai. Eta galdu zuen naziotasuna, jatzegoen Napar naziotasunik. Ordutik aurrera hiritarrak frantsesak ziren eta frantses soilak. Eta hori dana da Polberelek bere diskurtsoan defendatzen duena. Eta bestetik, hegoaldeko Nafarroak noiz galdu zuen independentzia, galdu zuen urte gutxi batzuetara, 50 bat urte geroago, 1889an lehenengo karlistadaren ostean. Zer galdu zuen hegoaldeko Nafarroak gauza bera? Galdu zuen lurraldetasuna, hau da, lurralde publikoen jabe adibidez izatea, herri bakoitzak, hemen Gipuzkoan adibidez, 3% edo jaitsi zen, hau da, lurralde publikoen 40% edo desamortizatu egin ziren. Lapurtu zituen estatu berriak, gobernu berriak, lege berriekin. Hori aurretik ezin zen egin. Eta hori gertatu zen herrialde guztietan, noski Lapurdin ere bai. Gero, eta zuberoan, galdu zuen ejekutiboa, legislatiboa, judiziala, hartu zituen korteak, justizia eta bar, egiteko boterea, eta naziotasuna, eta hori ez importantea da. Eta galdu zuen lurraldetasuna. Aduanak ja ez ziren gehiago egon, aduanak birrindu ziren eta pasa ziren noski estatuko aduanak edo fronterak izatera. Hori da independentzia galtzea. Herria zubiraua zen, zubirautza bazuen Euskal Herriak, herri bakoitzak, Nafarroak eta Arabak eta Gipuzkoak eta bar, bakoitza bere jabe. Hortik aurrera ordea ez. Zer nolako eragina izan dezake independentziari buruzko gogoetak euskal historiografian? Defendatzen baldin badugu, independentzia galdu zela 1523an zer nolako isla duen horrek, Euskal Herriaren historia ulertzean. Eta hori importantea da. Hau da, gogoeta hori egin behar da, erabaki historiografikoak hartu baino lehen. Historiografia da iritzia edo irizpidea. Nolabait esateko, guztiok dugu iritzi bat. Gauzen inguruko iritziak, hori librea da eta importantea da, iritziak izatea eta bar. Baina, historia idaztean behar ditugu irizpideak izan. Nolabait esateko behar dugu dokumentuetan oinarritutako iritziak izan. Eta horiek dira eman behar ditugunak. Erabakiak hartzen ditugunean historiografikoki horrek badu isla, debate historiografikoan eta historia idaztean. Eta hartzen balin badugu hildotzat, adibidez, demagun erabakitzen dugula, Nafarroak independentzia galdu zuela 1512an, demagun.
Orduan, azaldu behar ditugu gauza asko oso zailak direnak azaltzeko, adibidez. Zergatik orduan Pol Berelek idatzi zuen, edo Nafarroako gorteek agindu zioten Pol Bereli idazteko Nafarroako independentziaren babesean idazki hori, 200 eta piko urte geroago. Ez du zentzurik. Orduan, hasi behar gara, diskurtsoa makurtzen eta asmatzen. Zer dira gerra karlistak? Onartzen balin badugu, 1512an Nafarroa galdu zuela independentzia, orduan zerra egiten zuen Zumalakarregi Lizarran 1833an? Zer ari ziren defendatzen? Independentzia defendatzen ez balin bazuten, zerren defentsan paratu ziren 100 urtez, Euskaldunak 19. mendean. Oso zaila da hori ulertzea eta hori azaltzea. Hain zuzen ere, zenbait historiagile, ja Garibaitik hasita, esan ohi zuten, arazo honen aurrean, bai, Nafarroak noski galdu zuela independentzia 1512an, zeren eta Naparrak eta Gipuzkoarrak eta guztiak espainolak ziren. Gauza da, haiek ez zekitela. Nafarroa zegoen frantsesen esku. Orduan, zer egin zuen Fernandok? Askatu, Nafarroa liberatu. Liberatu ondoren, konturatu ziren espainolak zirela eta oso pozik bizi izan ziren, 19. mendera arte, hori ez da saltzen. Garibaitzan, bizkat zaila, 19. mendea saltzea, 16. mendean. Baina, horiek dira, eratu diren diskurtsoak, eritziak esan bezala, hori ez da diskurtso historiografikoa, ez balin badugu lertzen, Nafarroak 1523an, hain zuzen, ez 22an, baizik eta urte bat geroago, Hondarribian, galdu zuen independentzia. Erabakitzen balin badu norbaitek, orduan galdu zela independentzia, orduan arazo handiak izango ditu azaltzeko hortik ona Euskal Herrian gertatu dena. Diskurtso historikoa. Ez balin badugu onartzen, Nafarroak independentzia galdu zuela, hegoaldeko Nafarroak kasu honetan 1839an, orduan arazo handiak izango ditugu ulertzeko gerra karlistak. Zer ziren karlistak orduan? Hori historiografia konstituzionalistak azaltzen du esaten hemen jendea fanatikoak zirela. Eta hori da, adibidez, Bertrand de Barrerek Asamblea Nazionalean Frantzian esandakoa, hauek fanatiko hutsak dira, monarkiko hutsak eta katoliko hutsak. Orduan, zer ari dira defendatzen gerra hauetan? Besterik gabe, errege bat Madrilen paratzea. Ezer gehiago. Hauek ez dira defendatzen ari euren instituzioak, euren legeak eta hori dena, hori galdu baitzoten, orain dela 300 urte. Eta diskurtso horrek ere ez du zentzurik. Ez du zentzurik, inondik inora. Hemen jendea paratu zen, eta hor ditugu diskurtsoak, hor ditugu dokumentuak, hor ditugu euren eskubideen alde, euren identitatearen alde, eta noski euren interesen alde baita ere. Lur sail publikoak eta bar, garai hartan, jende gehiena lehenengo sektorean lan egiten zuen, eta noski lur sail publikoak ziren euren bizitza. Euren bizitzaren ardatza, etxea, baserria eta hori zen euskal sistema, bai? Produkzio sistema horretan oinarritzen zen. Industrializazioa oraindik oso goiztiarra da, Euskal Herrian ez dira eman, ez bada Bilbon eta toki konkretu batzuetan lehenengo pausoak industrializazioan. Orduan, jendea oraindik lurraldearen jabegoari oso lotuta zegoen, interesarengatik. Hori dana izan zen lehenengo eta gero bigarren karlistadan defendatu zutena karlistek. Hori, noski, ulertzen balin badugu, oraindik ere Nafarroa estatu independentea zela. Noski bazala, hau da, berriz ere, garai hartan oraindik zituzten euren instituzioak, bai, hiru adarrak eta administrazioa, baina baita ere txanpona, bera. Oda, hemen Nafarroan oraindik txanpona egiten zen, Nafarroako txanpona. Ez zuten erabiltzen Gaztelako txanpona, are gehiago. Nafarroako txanponan debekatua zegoen Espainia hitza idaztea. Hori dana da galdu zena. Eta begiratzen balin badugu, 1889ko legeari, abuztuko legeari, deitzen dena lei pakzionada, ez zan izan. Pakzionada ez da gutxiagorik ere, hor ikusten dugu, lege horrek egiten duena, dala, estatu bat desegin. Ejekutiboa desegin, legislatiboa ez du aipatzen ere, eta judiziala desegin, eta soldaduzka ezarri, eta zergak ezarri, eta bar, eta bar, eta bar. Hau da, egiten du estatua, Nafar estatua desegin.
eta Nafarroa estatuarekin batera beste herrialdeen instituzioak ere bai, Arabakoak, Gipuzkoakoak eta Bizkaikoak garai hartako instituzioak. Hortaz, kontu handiz, nolabait esateko aztertzeko gaia da. Hau da, norbaitek erabakitzen baldin badu, 1920an Nafarroak independentzia galdu zuela, orduan arazo handiak izango ditu azaltzeko 1789an zer gertatu zen. Eta normalean horren ondorioa da, garai hartan Asamblea Frantsesan, eta gero, iraultza Frantsesan zehar, esan zirenak errepikatzea. Hau da, hauek ez dira defendatzen ari euren instituzioak, euren herria, euren egitura juridiko legala edo politikoa, hauek fanatiko talde bat dira, eta defendatzen ari direna da jauntxo batzuen eta Elizaren adibidez interesak, edo horrelako diskurtsoak. Horiek diskurtsoak ez daude dokumentatuta, ez daude dokumentatuta. Baina hori da narratiba konstituzionalista. Berriz ere, independentziaren gaia saihestuz. Zer da independentzia? Esan dudan bezala, independentzia da alde batetik estatus juridiko bat, hau da, lurralde bat, hiritar batzuk identitate juridiko batekin, ez bakarrik identitate kulturala, baizik eta identitate juridikoa, hau da, nortasun agiri bat, nolabait, bai? Garai baten, hemen Nafarroan deitzen zana Karta de Naturaleza. Hain zuzen ere, Euskal Herri hauek, Euskal Estatu hauek, euren herritarrei jartzen zieten zigor handiagon arteko bat zan hiritartasun hori kendu. Hori izan oso larria, pertsona batentzat, ze klaro, alde egin behar zuen eta geratzen zen ezer gabe. Estatus juridikoa baita zen, askotan eta askotan aipatu den hidalgia universal hori. Hori herrian bertan asko laguntzen zuen, baina herritik kanpo asko gehiago, adibidez Ameriketan eta bar, olako hidalgia hori izateak asko kontatzen zuen, noski lana lortzeko eta bar. Ikustea besterik ez dago, ni orain bizi naizen tokian zenbat gobernadore euskaldun egon ziren 16. mendetik 18. mendera. Eta horiek izan ziren gobernadore bazutelako titulua gobernadore izateko, da hidalgoak zirelakoz, asko eta asko euskaldunak. Hori guztia da, nolabait esateko, errealitate juridiko bat, baina horrekin batera baita ere badago identitate juridiko horrekin zer egin daiteken. Nazioarteko mailan, estatu handiak eta estatu txikiak daude. Nafarroa estatu txikia zen Gaztela eta Frantziaren artean. Eta noski erregea gaztelarra edo frantsesa izateak, noski influentzia izaten zuen estatu horrekiko eta mugatzen zuen nagusiki nazioarteko harremanak. Noski baietz. Oain, badaude dokumentatua exzepzio pilo bat. Adibidez, 1789an Gaztelak Errusiari gerra deklaratu zionean, Nafarroko gorteek erabaki zuten haiek ez zutela deklaratu behar gerraik. Hortaz, nazioarteko mailan ere independentzia mantendu zuten, zer esanik ez, 17. mendean zehar Frantzia eta Gaztelaren arteko gerren testu inguruan Lapurdik eta Gipuzkoak egindako tratuak, nazioarteko tratuak, hau da, gerra ez izateko euren artean. Ez zitzaien komeni euren arteko gerrarik negozioak eta pixka bat mantentzeko, nagusiki itsasoari begira, eta horrela egin zuten. Negoziatu zituzten bakeak, naiz eta Frantzia eta Gaztela gerran egon. Eta naiz eta noski Lapurdiko jauna alde batetik eta gero, edo bailua, eta bestetik Gipuzkoako erregea, Gaztelakoa gerran egon. Hortaz, ezin da esan nazioarteko mailan independentziak mugak dituelakoz, independentziari gabeko herriak direnik. Horrela hitz egiten baldin badugu gaur egun Europar Batasunean ez dago estatu independenterik orduan. Guri gustatuko litzaiduke independentzia maila hori izatea hemen Euskal Herrian, independentzia gabeko independentzia maila hori, ez? Hori diskurtso erratikoa da, nire aburuz. Nik uste independentzia eta nagusiki subirautzak mugatuak dira beti, nazioarteko mailan, baina subirautza da. Eta neurtzen da legalki eta politikoki. Eta legalki eta politikoki herri honek izan zituen euren legeak iparraldean 1789 arte eta hegoaldean 1829 arte.
Eta gero noski, bigarren karlistadako parentesi horretan, bai? Bigarren karlistadan amaieran ja galdu zen hori. Zer gertatu zen independentzia galdu ondoren? Hori ikusten dugu, lehenengo karlista eta bigarren karlistadetan herria saiatu zen defendatzen independentzia hori, independentzia administratibo, juridiko, politiko, legal hori gerra egiten, eta hortik aurrera politikoki. Bigarren karlistadaren amaieran sortu zen lehenengo alderdi politiko abertzalea. Hain zuzen, Nafarroako Asoziazioen Euskara edo Euskal Elkartea. Ura izan zen lehenengoa, 1877an sortu zen, zergatik. 1876an bukatu zelakoz bigarren karlistada. Eta gerora sortuko zen EAJ eta gerora sortu zuen ANV eta beste alderdi politiko batzuk. Hau da, gerran edo, gerra egiten galdu zana politikoki berriz ere irabazteko edo berriz ere, ideia horren alde borrokatzen jarraitzeko politikoki kasunetan. Baina independentzia galdua zegoelakoz, orduan bai, ez aurretik. Hortaz, baita ere beste gauza batzuk soziologikoki ulertzen dira, ulertzen baldin badugu estatu sobiranuak izan girinela 19. mendera arte. Besteak beste gaur egun hemen independentismoak duen indarra. Edo inkluso neurri batean ere regionalismoak duen indarra. Hau da, guk ditugun erakundeak ditugu 1000 urtez estatu juridiko, legala, politikoa izan ginelakoz. Eta badago tradizio politiko bat, noski. Eta oraindik oso barreneratua dugu guk gure, nolabait esateko, gure buruak gobernatzeko ez bakarrik interesa, baizik eta baita ere tradizio hori. Eta hori ikusten da oso garbi euskal politikan. Beste toki batzuetan ez da ikusten hori. Non ez den egon, tradizio hori, tradizio politiko, legal hori, juridikoa. Gaur egun jarraitzen dugu hitz egiten, patzuergotaz eta beste hainbeste garai bateko instituzioei buruz, baserria eta bar eta bar. Ez bakarrik kulturalki, baizik eta juridikoki, juridiko instituzionalki. Eta gaur egun ditugu kontzertuak, hori da azkenean geratu den garai bateko subirautza horren, subirautza legal politiko horren, juridikoaren abarrak, nahi izan ezkero, baina horiek ditugu izan genuelakoz aurretik struktura juridiko hori. 1523 ondoren Nafarroak independente izaten jarraitu al zuen? Nafarroa estatu independentea zala, ez dago zalantzarik, besteak beste dokumentu askoren artean dago, Nafarroako Luis Hirugarrenak egindako idatzitako txostenak. Nafarroako Luis Hirugarrena zen Frantziako Luis XIV. Eta Frantzian deitu zituenean, estatu nagusiak deitzen zen, hau da parlamentua, idatzi zituen gutunak Nafarrora, esaten gonbidatzen zituela Frantziako parlamentura Nafarroako diputatuak. Baino, ez azerratzearen, ze Nafarroa estatu independentea zen, ez azerratzearen naparrak gonbidatzen zituela eta haiek etortzeko edo ez zutela eskubidea. Ezin zituela behartu Frantziako parlamentura joan, zezan beste herri baten parlamentua. Berak sinatu zuen gutun hori eta esan zuen hori Luis Hirugarren gisa, Nafarroako Luis Hirugarrena gisa. Eta Luis XIV Frantziakoa da, esan dezakegu, garai hartako zalantzarik ez Europako erregerik boteretsuena. Eta zentralisten arteko bat, eta ez hori bakarrik izan zen erregetzan, da Europako historian errege luzeen egon den erregea. Uste dut, 72 bat urtez edo egon zala erregetzan. Oain Inglaterrako erregin honek igual irabazten dio, urte bat edo bi irauten balin badu, orduan honek irabazi du. Baina, hau da, oso errege zentralista eta noski boteretsua zen, eta lata guztiz ere hori datze zuen eta oso garbi. Hortaz, hori da beste dokumento pilen arteko bat adierazteko, Nafarroa eta Euskal Estatu guztiak subirautza zutela, soberanoak zirela eta juridikoki, politikoki, legalki estatuak zirela. Ez bakarrik nazioak noski, kulturak.